Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaur gurekin izango ditugu Bakarnea Txukarro mankomunitatetik eta Aitor Blanco Sherlock Holmes memoriak liburuaren itzultzailea. Baina lehenago pasa gaitezen betiko edukiak ikustera. Ikus ditzagun orain zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur, baina 1933an Espainiar emakumeek lehen aldiz bozkatu zuten legegintzaldirako hauteskundeetan. 3 urte beranduago, baina egun berean 1936an Kadizen lehenengo 3000 alkandora beltzi italiarrek hartu zuten lur Espainiako Gerra Zibilean errebeldeekin bat egiteko asmoz. Urte batzuk beranduago, 1960an, Jose Maria Sanz Loquillo abeslaria jaio zen. Eta bukatzeko 1987 urtean, Aktealgo Sarraskia 55 indigena txotxil asasinatu zituzten Mexikoko Chiapaseko eliza batean errezatzen ari ziren bitartean. Pasa gaitezen orain egunkarietako azalak ikustera. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, osasun sailak lehen mailako arreta zabalduko du 157 kontraturekin 110 erizaintza indartzeko. Bestalde, Nafarroako iparraldean izan dira euririk larrienak erregistratu direla azpimarratzen du, uholdeak izan baino 50 urte lehenago. Azaleko argazkiak Eguberrietako erosketei egiten dio erreferentzia eta ondoko lerroburuak itsaskiak, azpizunak eta txerrikumea Gabonetako magaia garestituko dutela eta 20/10 zentimo igota elikagaien prezioaren igoerarekin bat egiten duela dira. Bestalde, azalaren goiko aldean hori azpimarratuta, Unzuek helaren aurkako borrokan ez duela amore ematen azpimarratu du. Eta India Martinez abeslariaren aipua nabarmendu du, txikitatik egonda musikan nire bizitzan nire adierazteko modua izan da. Horretaz gain eskuinaldean Sánchez estutu dute murrizketa gehiago arditzan azpimarratu du egunkariak. Eta bukatzeko, Iruñan Olentzero bertan behera usteagatik osasunbidea kritikatu dutela jakinarazi du. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Lerroburu nagusiak dio koronavirusa nagusi dela Nafarroan Gabonetako ospakizunen bezperan. Horrekin lotuta argazkia eta beste lerroburua test eskasia farmazietan dioena. Eskuinaldean hainbat lerroburu, hasteko Nupek 2023-2024 ikasturtean INEF gradua estreinatuko duela jakinarazi du. Bestalde, Angeles Alaban Nafarroako amona 111 urterekin hildela nabarmendu du. Horrez gain, Gabonetarako ezinbesteko 10 plan proposatzen ditu, eta bukatzeko loteriari buruzko iragarkiez gain kirola. Alde batetik Izquierdok anaitasuna utzi eta atzerrira joango dela azpimarratzen du, eta bestetik Juan Carlos Unzuek bere biografia aurkeztu duela Iruñean jakinarazi du. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dio Omikronek 3632 kasu berri eta 125 pertsona ziun utzi dituela. Mobilizazio baten argazkiarekin lerroburua, nekazaritza itota dagoela ohartarazi dute nabarmendu du Garak. Horretaz gain, Borikek herrialde aldatzeko erronka handia duela azpimarratu du. Bestalde, Elak Komisiones Obreras eta Labek metaleko hitzarmen duin baten aldeko ahaleginak batu dituztela nabarmendu du. Eta bukatzeko, Bearen obretako lakuaren urteko laguntza onartu duela jakinarazi du egunkariak. Horretaz gain, Borikek herrialde aldatzeko erronka handia duela azpimarratu du. Bestalde, Elak Komisiones Obrerasek eta Labek metaleko hitzarmen duin baten aldeko ahaleginak batu dituztela nabarmendu du. Eta bukatzeko BBAaren obretako lakuaren urteko laguntza onartu dutela jakinarazi du egunkariak. Berria egunkarira pasako gara orain.
lerroburu nagusi bezala argazki batek lagunduta Emakunderen berdintasun sariak. Beherago hegoaldeko lehen sektoreko sindikatuek bat egin dutela kostuen igoeraren aurkako protestan azpimarratu du egunkariak. Horrez gain, uztailaren 1-tik 31 bitarte, Euskara Abenturaren 4. aldia egingo dutela jakinarazi du. Bestalde, Mikel Albizuk salatu du, haren aurkako akusazioak torturetan oinarritzen direla azpimarratu du berriak. Eta bukatzeko kirola Natalia Arroyoren argazki batek lagunduta haren aipua nabarmendu du. Konfiantza nuen berriro talde indartsu bat eraiki genezakela. Euskal Herria Irratiaren azala bukatzeko. Albiste nagusiena 1000tik gora positibo pandemia osoan lehendabizikoz da. Bestalde, bizikleta elektrikoek 3251 erabiltzaile izan dituzte lehen astean jakinarazi du. Eta bukatzeko, erizaintza teknikariek lan baldintzetan hobekuntza eskatzeko elkarretaratzea egin dutela azpimarratu du. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Asteazkenean eguraldi eguzkitsua gailenduko da eta hego haizeak indarra hartuko du. Hala ere hegoaldean eta bereziki Ebro ibarrean eta ondoko eskualdeetan, behe-laino agertuko da berriro ere eta baliteke egun osoan ez jasotzea. Gainerako lekuetan zeruan hodei gutxi izango dugu eta termometroek gora egingo dute Kantauri isurialdean. Hego haizea bizitu egingo da egunaren bigarren partean eta noizbehinka enbarazu egingo du. Bolada gogorrak eta oso gogorrak izango ditu haizeguneetan. Ostegunean hodeiak ugaritu egingo dira, goizean oraindik giro argia izango da, baina gutxinaka hodeiak ugarituz joango dira eta arratsalde gauean zerua ia estalita egongo da. Orduan ez dugu baztertzen tantaren bat edo beste botatzea. Hegoaldean beste egun batez lainoa iraunkorra izan daiteke eta ondorioz bertan giroa hotzagoa izango da. Hego haize biziarekin jarraituko dugu tarteka traba egingo du bolada gogorrekin eta oso gogorrekin haizeguneetan. Gaurkoan Bakarne Atxukarrorekin gaude, Bakarne mankomunitateko langilea da eta Saloako platora etorri da gurekin gai batzuk lantzera. Kaixo, zer moduz? Pues hemen katarroa jota bino negatibo, así que... Gutxienez. Osea, katarroa jota eta konten gainea, negatibo esateagatik, así que ondo. Bueno, eta konta iguzu, Bakarne, zeri buruz hitz egingo dugu gaur pixka bat? Pues bitxo, urtia ja bukatzear dago, eta hala eta guztiz ere go bagaude hemen lantalan, zen gauza pila bat egiten egea, eta gaur bertan hasiko da bilketa pneumatikoa Alde Sarrian. A ber, Alde Sarrian ja hasi zen duela 10 urte, bai? Binon uaintxe bertan jarri da abian ja San Francisco kalian. Eta bakizu nola egondu dien hor lanetan eta arkeologia ere ibili dira arkeologoak zen, aztarna batzuk ja aurkitu dituzte eta hoi, eta ja dandana bukatu ondoren ja jarri ditugu gure buzoiak eta ja hasiko da han bilketa pneumatikoa. Bilketa honen bitartez bilduko ditugu bai ontziak, bai papera eta bai errefusa, eta justo onduan izango da beste buzoi bat gai organikoa biltzeko ere bai. Eta, dandana guzti hori jungo da planta batera, dago Trinitariosetan, eta handikanen ja, tratatuko ditugu leku batian edo bestian, eta zergatik egiten dugu hau? Kalia batez libre gehatzeko, soinu gutxillo izateko, zarata gutxillo izateko kalian ere bai, eta garbitasunagatik, ez? Nik uste jendia konten ibiliko dela, zen gure esperientzia olakoa da,
alde zaharrian oso ondo junda, bueno, pues, uain arte egin duguna. Eta horrez aparte izango dugu zerbitzu berezi bat, bai ostalaritzarantzako, bai pues, saltokientzako, eta bueno, pues, hondakin handiak sortzen dituzten pues, lekuntzako. Haientzako bakagu zerbitzu derrigorrezkoa dana, binon doanikoa dana, eta pues, adibidez biera hartzeko eta pues, botilak eta tal jasotzeko atez-ate jungo da zerbitzu bat, bueno, kamioi batzuk. Eta horretaz aparte, haiek izango dute giltza bat irekitzeko buzoi horiek eta sartzeko ja zuzenki sortutako hondakinak. Eta bakarne bilketa pneumatikoak zer esan nahi du edo zertan datza bilketa mota hau? Ze ezberdintasun edo berezitasun ditu? Bai, bueno, gu kalian ikusten ditugun edukiontziak, bueno, sartzen ditugu kutxa handi bat eta zu sartzen duzu dandana horrez. Bilketa pneumatiko baten bidez ez da sartzen edukontzi batian, baizik eta sartzen da buzoi batian eta hor lurperatuta dagoen tubo batian sartzen da dandana eta gero zurgatzen da. Horren bitartez juten da planta batera eta han ja beristen die hondakin guztiak, ez? Eta hori egiten ari da bai alde zaharrian, aipatu dugun bezala, eta aurten jarri da abian ere beste leku batzutan, adibidez Lezkairun, Erripa gainean eta Mutilo artean. Así que, bueno, da beste mota bat bilketa egiteko, eta bakoitza baka gaina bere buzoia eta bere tuboa, ja ez nahasteko hondakin guztiak, eta holaxia erraixeago da bereiztea hondakin guztiak, eta gero berziklapena egiteko guk errestatzeko. Eta adibidez, aipatu zu horrek eramaten duela ja depositura ez edo zakarra, orduan kamioia adibidez ez da pasa behar? Ez, zen ja automatikoki juten die ja hondakin guztiak plantara. Gertatzen dena da, adibidez, arropak edo beste batzuk izango dituztela edukontzi berezi batzuk. Eta horiek pneumatiko bilketaren bitartez ez da jasoko. Orduan, kamioi batzuk pasako die, nahi eta nahi ez, traperos de maus, handikaren pasako die, fijo, binon ja ez die, hainbeste kamioi pasa behar, ez gabian, zarata handiakin, ja dandana hoi murrizten dugu, eta batez kalia libreagoa dago eta garbiagoa. Eta, ze aipatu duzu errazagoa dela birziklatzea, teknika honen bidez, kalean zarata gutxiago egongo dela, beste onuraren bat aipatu nahi duzu edo? Bueno, eske hori da, gure helburua batez ere hori da, eta bestaldetikan ere gai organikoren bilketa handitzia. Ez da guk esaten dugulako, baizik eta Europako araudiak holaxe esaten dugulako. Eta gainera, ja markatu dago helburu batzuk, eta hori bete behar ditugu, bai aurten, bai datorren urtean, eta bestelak izuna pagatu behar, eta izun horiek guztion tartean pagatu behar ditugu. Orduan, gure helburua hori da, gai organikoa handitzia, gai organiko bilketa handitzia, eta hori pixkanaka lortzen nahi da, bai pneumatiko bilketaren bidez, eta dakizun bezala jarri dugu ere sistema berri bat edukontzia zabaltzeko, eta horren bitartez ere pixkanaka hobetzen nahi gea bilketa hori, eta gai organiko bilketa ja handitu da, abian jarri dan auzo hortan, eta datorren urtean eta hurrengoan sistema hori ja zabalduko da Iruñerri osoan. Así que pixkanaka helburuak lortzen nahi da, eta hori da importantena. Eta adibidez, bizilagunen erantzuna zein da? Lehenago egin dituzuen edo sistema hau ezarrita zegoen beste lekutan, jendeak nabari duzu zer aldaketarik edo onurarik nabari dute edo jasotzen duzu haien erantzuna? Zu ja bakizu zer gertatzen da
aldaketa bat baldin bado, ja bakigu ze gertatzen den, ez? Hasieran jendia kostata eta, oitua hartu arte, beti gaude guztiokola, ez? Binon geho erantzuna oso ona da, zen eske emaitzak oso onak die. Orduan, jendia gainea oso barneratua daka, oain arte egin duguna, ja ez dula balio. Orduan, aldatu behar dugula zeo zer, zen, ondakina guztiona da, eta kudeaketa ere guztiona izan behar dela, ez? Eta hoi ja dana barneratua dakagu guztiok. Orduan, gure esku dagona beti egiten dugu. Eta, ja duela 2 urte edo 3 egin genuen proba piloto bat 2 auzotan, eta ja ikusi genuen nolakoa zen erantzun hori, zen hasieran, kostate ibili ginen, binon gero pixkanaka ja oitua hori ja hartu atzeonian ja oso ondo zijoan dana, emaitzak oso onak zian, bilketa oso ona eta kalitate handikoa, eta gauza bera gertatzen nahi da uain, bilketa pneumatikoa dagoen leku horietan, eta sistema edukontziak ateratzeko, irekitzeko sistema berria esarri dugun beste leku horietan. Así que, konten. Hori da, zuek pozik orduan. Bai, eske beste remediorik ez dugu, jendia oso ondo eratzute du beti, eta pixkanaka guztion tartian egiten nahi geha egin behar duguna, ez? Así que, eskertzekoa da. Bakarne, eta gaiaz aldatu zorain pixka bat, bakigun mankomunitateak diru laguntzak eman dituela taxi zerbitzua, ez? Hobetzeko edo bultzatzeko, konteguzu pixka bat? Bai, beti esaten dugu garraio publikoa oso importantia dela, batez ere mugikortasun jasangarria lortzeko, eta Iruña herrian dakagu oso garraio publiko ona, ez? Alde batetik daude bilabesak eta bestaldetik taxiak. Eta taxi zerbitzu hori mantentzeko edo abesteko zen, pandemiaren ondorioz nahiko kilikolo geratu da, kilikolo ez, binen, ez du oso ondo pasatu, zen ja guztio dakegon zen nolako eragin txarra izan duen pandemia honek. Eta, taxiren erabila oso bera juntzan, murriztu zen oso, eta horregatik babesteko diru laguntza zabaldu dugu, eta 3 helburukin batez komunikazioa hobetzeko, mugikortasuna eta hori ere babesteko, eta galera horiek pixkanaka berreskuratzeko berriro ere, zen beharrezkoa da taxi zerbitzu hori, eta horrekin pixkanaka berreskuratuko da gehiago, ez? Adibidez, komunikazioa hobetzearena, zer esan nahi du Bakarne? Jarri da bilan aurten, edo duela 2 urte, ez dakit ondo, aplikazio bat hartzeko taxi bat, ez? Guztio dakagoen esperientzia hori nola hastentzean deika eta inork esartu, aplikazio horren bitartez, erraxagoa da, taxi bat eskatu eta taxi bat hartu, ez? Eta beraien tartian, jakiteko aber zein dagoen libre, zein jungo dan ez dakit nora eta zein beste leku batera, eta dandana hori, hobetzeko, dakago diru laguntza hori. Eta etxealdian argi dago zintzirela taxiak erabili denak etxean geundelako, baina ondoren ze pasada jendeak bazuka meldurra taxia erabiltzeko eta bertan birusa hartzeko, kontagiatzeko edo zer nabari izan duzu zuek? Bai, ez bakarrikan taxia, garraio publikoa orokorra, bai zen, bildurra libre da eta hori guztio dakigun. Gure esku zeon dana egin genuen, lasaitzeko batez ez, eta bakigu, txosten batzuk eta asko irakurri genituen Europatik etorriak, eta ikusi genuenan, arriskotzeola, binon kalian bezala, ez handia gua. Eta hoi behin eta berriro esan dugu, eta taxian gauza bera gertatzen zen, jendia bildurretzeon, eta hasi zen batez ere bere kotxia hartzen eta leku guztitara juten kotxez. Hoi, hiri batian, hoi ez da bate komenagarria zen, gutxadura eta geho, bakigu zer gertatzen den, kaletan, kotxe pila baldin badie,
jolin, ez da bate erraxa ibiltzia eta mugitzia, ez? Orduan, horregatikan, gu beti aholkatzen dugu autobusa hartzia edo bestela taxi bat hartzia, ez? Pixkanaka berreskuratzen nahi da, binon kostata da beti, galtzia oso erraxa da, binon geho berreskuratzia beti mantxo dihua beti. Eta, konten gaude, pixkanaka goruntz goaz, binon bakigu, oaindikan kostate biliko gehala, leheno geneukan dandana berreskuratzeko, ez? Binen, datorren urtean hobetzen den egoera eta bildurraiak entzen deon, binen ez da bate erraxa, zen bitu zen nolako egoera dakagun berri bere, ez? Ja bakigu zen nolako egoera dakagun eta horrekin moldatu behar dugu. Bai. Eta horren gaia zaldatuz berriro ere, Gabonetan zer? Gabonetarako, bakarrikan dazkagu aldaketa batzuk binon kikiak dianak, adibidez Bilabezen ordutegitan, zen 25an hasiko da zerbitzua goizeko 10an, eta geho, 24an eta 31an gabeko zerbitzua hasiko dela, usteet gabeko ordu batan edo halako zerbait, guain goguan ez dakat. Binen, eta guztiz ere, informazio guztiak infotuk.esen aurkituko dute jendia, eta hor dago dandan ordutegi guztiak esan dudana, aldaketa handirik ez da izango, binen beti moldaketa batzuk bai, egu berriak dira, eta urtero egiten dugun gauza bera. Eta hoi, garraio publikotan. Eta geho, hondakinetan gauza bera gertatzen da, ez? Beti aldaketa batzuk egiten ditugu, txikiak dianak, binon beharrezkoa dianak, eta adibidez, 24an eta 31an gabian zerbitzurik ez da izango, bilketa zerbitzurik ez da izango, eta 25an eta batian, goizian ez da izango, ez da, atxaldian bai, binen goizian ez. Eta geho, urtarrilaren 2an eta 26a, abenduaren 26a, izango da igandia, orduan da, betiko zerbitzu bezala, ez? Orain zure txanda zeo zer gehitu nahi baldin baduzu? Egu berri joan guztiontzako, arduradun izan behar dugula guztiok eta hoi kontuan hartu behar dugula, eta datorren urtean berriro elkartuko gehala hemen. Hori da, perfecto. Eskerrik asko etortzeagatik Bakarne, eta egu berri on zure ere bai. Zuei, eskerrik asko. Pasa gaitezen udalerrietako albisteak ikustera. Hego Esibarren zabalik da Gabonetako erakusleioen lehiaketan botoa emateko epea. Gainera, herri bozketan parte hartzen duten pertsona guztien artean, 50 euroko 5 erosketa txartel zozketatuko dira, lehiaketara aurkeztutako establezimenduetan trukatzeko. Herri bozketan parte hartzen duen pertsona bakoitzak 3 proposamen bozkatu beharko ditu, 3, 2 eta puntu bateko lehentasun urrenkeran eta puntu gehien lortzen dituen proposamenak irabaziko du. 3 proposamen bozkatzen ez badira, bozkak ez du baliorik izango. Pertsona bakoitzeko bozketa bakarra onartuko da, nan batek bozketa bat baino gehiago egiten duela antzemanez gero, egindako lehenengo bozketa bakarrik hartuko da kontuan. Iruñean abenduaren 10ko uholdeen ondoren, Ibai lantaldeak areagotu egin du Argaren ur bazterrak garbitzeko lanak. Aste hauetan, Iruñeko udaleko Ibai parkeko mantentze lanetako lantaldeak lana indartu du Arga ibaiaren ur bazterretan, ahalik eta lasterren pasaden abenduaren 10ko uholdeak pilatutako zaborrak, plastikoak hondakinak eta adarrak kentzeko. Egun horretan Ibaien Mariak azken 20 urteetako erregistro guztiak gainditu zituen, 600 metro kubikoak gaindituz eta txantrea, arrotxapea sanduzelai eta landabenen zati bat urez betez. Azken uraldi horretan uraren indarrak arrastaka eraman zituen enbor eta zabor ugari,
orain urak behera egin duenean agerian geratu direnak. Guztira 12 pertsona eta 3 ofizial arduratzen dira garbiketa lanak egiteaz 3 taldetan banatuta. Bueno, gaurkoan Aitor Blanco etorri da, Arthur Conan Doyleren Sherlock Holmesen memoriak liburua itzuli duena. Eta, bueno, kaixo Aitor, zer moduz? Ba, oso ongi etazu. Oso ongi hementxe. Eta, bueno, konta iguzu hori Sherlock Holmes memoriak liburua itzuli duzu. Zergatik erabakitzen duzu edo nola esortzen da ideia hau? Bueno, enuen neronek erabaki, proposatu intzidaten. Kontua da, lankide duela Fernando Rey itzultzailea, 30 liburutik gora itzuli ditu bere karreran, eta haren lagun mina igelako editorea zen, Xabier Olarra, eta haiek erabaki zuten belaunaldi aldaketa bat egin behar zela argitaletxean, eta itzultzaile gazte hori ere aukera ematea. Eta orduan horrexegatik proposatu zidaten, eta pentsatu gabe onartu nuen. Bai? Haiek pentsatu zuten ideia eta gero zuri eman zuten hori egiteko ideia. Eta zer iruditu zitzaizun Sherlock Holmes hain tipikoa denez pertsonai horren liburua itzultzea? Bueno, bertigo pixka bat eman zidan, banekien etzela edozein liburu, jende gehienak ezagutzen dituela Sherlock Holmesen abenturak eta historio horiek. Eta, baina pozik hartu nuen enkargua, banekielako horrek erakusten zuela konfiantza zutela nigan, eta oso gustura egon naiz. Eta zenbat denbora egon zara liburu osoa itzultzeko? Hasieran asmoa nuen urtebetean egiteko. Lan egiten nuen bitartean, arratsaldetan tarteak atera eta bukatzeko, baina oso motel hasi nintzen, kostatu zitzaidan erritmo hartzea. Gero pandemiarekin pentsatu nuen, orain aukera paregabea dita batean bukatzeko, baina keba. Eta azkenean bi urte pasatxo naiz itzulpen egiten, baina azkenean helburua zen Durangoko azokarako bukatzeko eta lortu genuen. Bale. Eta zer izan da, Durangoko azokari buruz hitz egingo dugu ere pixka gerago, baina zer izan da errezena eta zer zailena liburu hau itzultzerako orduan? Errazena, ez dakit, egia da, nabarit errazagoa iruditu zaidala gero bukaeran bin erritmo hartuta, historia ezagututa, idazlea bera ezagututa, gero eta errazagoa egin zait. Baina oro har lan zaila izan da, gainera kontuan hartu behar da, 1893an idatzitako liburua dela, eta ingelesaren aldetik, igual ez da hain hizkera zaila, baina edukia bai garai hartako kontzeptu asko edo referentzia kulturalak edo arropak, janzkerak, olakoak kostatu zaizkit eta dokumentazio lan handi xamarren egin behar izan dut horiek itzuli ahal izateko. Bai, hori segaletu behar bizun orain nola dokumentatu zara edo zer egin duzu aurre egiteko, ez? Kontsultatu izan ditut gaztelaniazko eta frantseseko itzulpenak, ikusteko beste hizkuntzetako itzultzaileek zer egin duten kasu zehatz batzuetan. Eta gehien bat, interneten bilatu, aurretik euskaratutako, Sherlock Holmesen beste liburu batzu daude euskaratuak aurretik, eta horietan ere kontsultatuea beste itzultzaileek Fernando Rey eta Xabier Olarrak hain zuzen zer egin zuten bere garaian. Eta, azkenan lortu dut izan dituan zalantza guztiak nola edoala soluzionatzea, eta nik uste dut emaitza on xamarra dela, bai. Orduan zu pozik emaitzarekin. Bai. Oraindik falta zaite irakurleen feedbacka, baina, behintzat erosketen aldetik, salmenten aldetik, gero mintzatuko gara Durangoz, baina bai, aurrekoan esan zian editoreak hau izan dela Durangon gehien saldu duten liburua. Benetan? Bai. Jo, zorionak Aitor, Eskerrik asko, eta, mintzat jendea oso animatua dago erosteko, ez dakit gero irakurtzeko eta nola biliko diren, baina nik uste pozik gauteko modukoa dela. Eta zuk Aitor pertsonalki liburu hau itzultzerakoan zer ikasi duzu? Lexiko aldetik hitz pila ikasi ditut, lehen aipatu dizudana, garai hartako gauza asko,
enituen ezagutu ere egiten, eta ikastea zer diren eta gainera euskaraz nola esaten diren, hori polita da. Eta gero ikasi, azkenean nik uste hizkuntza guztiak aldatuz doazela eta norberaren barrenean ere nire euskara egunetik egunera aldatuz doa eta hobetuz, eta liburu honek laguntza handia eman dit horretan, eta bai, horixe. Azkenean neure burua elikatzeko ere balio izan dit itzultzaile moduan, bai. Eta, abenduan aurkeztu zenuen liburua, lehendabiziko aurkezpena non izan zen? Erabaki genuen txantrean egitea, etxean, Euskaldunon Biltoki elkartean, eta han izan ginen Lander Majol editorea, Fernando Rey zuzentzailea eta hirurok, eta, polita izan zen, gero lunch moduko bat egin genuen, han ezagunekin, eta gero egin genuen ja aurkezpen ofizialagoa edo instituzionalagoa Durangon. Eta hori Durangon, jendearen harrera, aipatu duzu askok irakurri dutela, askok erosi dutela, zu momentuan entzun denean Durango liburua aurkezten, zeintze jendearen harrera edo orokorrean giroa? Egun bakarrerako joan nintzen Durangora, aurten murrizketak direlata, eta han igelaren estandetik pasatu nintzenean, jende desente hurbiltzen zen eta ikusi nuen tarteka norbaitek liburua eskuetan hartzen zuela eta baten batek erosi eta editoreak esaten zen, hor dago itzultzailea eta baten bat dedikatu behar izan nuen da guzti. Bai, Baten batek galdetu zian lagun batek, eta zeratik ez du idazleak sinatzen da, egun urte daramatzalako hila, baina, Eta hori, han gero Hautsenea gunean aurkezpena egin genuen Landerrek eta biok. Eta, sekulako estudioa eta soinu teknikariekin, kamerak, oso profesionala eta horrek errespetu pixka bat ematen zigun, baina, nik uste dut emaitza polita izan zela. Eta gainera, hurbileko batzuk etorri zirenean han bertan ikustera eta haien iritziz oso aurkezpen polita izan zen. Bai, ez, orduan esperientzia bezala, polita. Bai, banuen tensio hori, azkenean, Durango da eta oso importantea da euskal kulturan, eta nizatea, respetua eragiten zidan horrek, baina, oso pozik, bai. Bai, posten naiz. Eta Aitor, beste libururen bat itzuli duzu ere, bai, ezta? Bai, duela 5-6 urte egin nuen lehenbiziko liburua, Barakaldoko idazle batena, Elena Fernandez. Ez zuen argitaletxe baten bidez egin, hau da, autoedizioa egin zuen eta horregatik igualetzen hain prozesu profesionala izan, baina, hala ere, liburu hura itzultzeko proposatu zidan, eta gazteagoa nintzen eta eskarmentua falta zitzaidan, baina aurrekoan pixkate begiratzen egon nintzen, eta uste dut itzulpen hura ere, on samarra zela, eta arekin ere asko ikasi nuen, eta hau izan da bigarrena, momentuz ez dut besterik egin. Gaztea zara oraindik. Bai. Eta, unibertsitatean ere itzulpengintzan egiten duzu lan, ez da, orduan, ze ezberdintasun daude egitea, liburu bat itzultzean edo unibertsitatean lan egiterakoan edo pixka bat konta eguzu? Erabatekoa da aldea, ez? Azteko, eguneroko lanak ordutegi bat du. Bakit noiz hasiko naizen da noiz bukatu. Eta bakit egunero joan behar naizela. Gero, literatura itzulpenen kasuan, nire aisialditik kendu behar dut denbora, dela arratsaldetan, dela asteburutan edo porretan. Eta, hasi eta auskalo noiz arte, ez? Eta batzutan inspirazioa falta bat zait, egon naiteke arratsalde oso bat paragrafo bat egiteko, eta beste batzutan hasi eta ilundu arte. Orduan, alde horretatik oso ritmo diferenteak dira. Eta gero edukialdetik, nik uste zorionekoa naizela unibertsitatean denetarik itzultzen dugulako, ez da adibidez Nafarroko gobernuan bezala, nahi dute Nafarroko aldizkari ofiziala itzuli, eta egunero horretan ematen dute denbora. Guk behintzat, ditu kartelak, publizitate kanpainak, bideoak azpititulatu, azterketak, orduan, nahiko lan diferenteak egite ditugu eta talde horretatik eskertzekoa da. Eta, esan daiteke, bi lan motak elkarren osagarriak direla, hau da, egunerokoan ikasten dudana
eta aplikatzen ditudan gauzak libururako oso ongi etorri zaizkit, eta alderantziz ere, liburua egin bitartean ikasi dudana, baliogarri zait gero unibertsitateko langile bezala hobetzeko eta itzultzaile hobea izateko. Eta adibidez, azkeneko 2 urte hauetan, egin behar izan duzula biak partekatu ez bilanak, nola moldatu zara? Bueno, ongi esan beharko nuke, baina ez dakia. Zaila da, goiz osoa zerbaitetan pasatu, etxera iritsi eta antzeko lan batean pasatzea orduak eta orduak pantailaren aurrean. Bueno, gustu hartu diot azkenean, egun batzutan igual enuen gogoan dirik, baina gero atzera begira, behin bukatuta nik uste dut oso prozesu polita izan dela, emaitza hor dago eta nik uste dut itzulpen ona dela, eta, bueno, nik argi dut animatuko nintzatekeela beste liburu bat itzultzera edozein momentutan, eta espero dut proposamenen bat iristea, eta bestela igual neronek bat aukeratu eta plazer hutsa egingo dut. Pixka bat Aitor horren arira, badirudi orain liburu hau plazaratu duzula eta arrakastatsua izan dela, ez? Nola ikusten duzu zure etorkizuna oraintxe? Bueno, adibidez, igelarekin nik uste dut kolaborazio gehiago egingo ditudala. Azken batean argitaletxe txikia da, itzulpenak bakarrik argitaratzen dituzte eta euskaraz beti. Orduan oso itzultzaileon artean nahiko merkatu txikia da, baina bueno, azken boladan saiatzen ari dira Iruñerriko edo Nafarroako edo inguruko itzultzaileei lehentasuna ematen, eta alde horretatik aukera ona dut, eta aparte duela gutxi Lander Majuelo editorearekin hizketan esan zidan, nirekin gustura ibili dela eta segurazki lankidetza gehiago egingo ditugula etorkizunean. Eta alde horretatik behaz iristen zaidan, eta gero lan administratiboan, nik uste dut oaintxe oposizio bat egiten nahi naiz unibertsitatean, eta lanpostua lortzen badut primeran, eta bestela mundu horretan oso eroso sentitu naiz, eta aldudan heinean zer egituko dute administrazioan itzulpen lanak egiten. Orduan, momentuz buruan daukazuna da biekin jarraitzea, ez da? Bai. Uste dut inorrez dela ez dagoela Euskal Herrian itzultzailerik itzulpen literariotik bizienik, orduan... Zaila da ez. Azkenean ez da asko argitaratzen eta ez du diru askorik ematen, orduan gehienok edo esango nuke denok hobi modura egiten dugu. Ez hainbeste diruarengatik, baizik eta kulturari ekarpen bat egiteagatik, norberaren satisfazioangatik eta eta denbora pasa polita delakoa baita. Ez dela gutxi azken bide. Bai. Orduan, azkenean dirua beste nonbait bilatu behar dugu eta bakoitzak gure lana dugu eta hau pixkat gehigarri modura egiten dugu. Eta pixkat bueltatuz liburuaren historiora, ikusleak jakiteko edo bitxikema bilbagoa jakiteko, historiaren bitxikeriren bat, liburua irakurri ez duen norbaitek ez duela imaginatzen, kontatuko diguzu edo? Bueno, nik uste liburu osoa berez bitxia dela, ez delako hasita bukatzen den novela bat. 12 istorio dira, independenteak, ez dute loturarik elkarren artean, baliteke igual batean beste baten erreferentziaren bat agertzea, baina ez da loturarik. Eta hori gertatzen da Sherlock Holmesen liburu gehienetan, garai hartan egunkaritan argitaratzen zituztelako kapituluak, eta orduan, kasu honetan Arthur Conan Doylek erabaki zuen kapitulu horiek, istorio horiekin bildumatxo batzuk egitea eta horri esker atera zituen liburuak, baina bestela egunkarietako zeak ziren istorioak. Eta orduan, alde horretatik bitxia da hori, igual 7. kapitulua lehenbizikoa baino lehenago gertatzen delako, orduan ez dago hor ere ordena kronologikorik. Bai. Orduan hori, eta gero istorioak oso deneterik dago, hilketak, desagerpenak, xantaiak, denetarik. Orduan nik uste dut irakurtzeko polita dela, horretik ez delako errepikakorra gertatzen. Eta bitxikeri bezala, badira pare bat istorio
gauza bisualekin lotura dutenak, eta orduan, hori ingelesetik euskarara itzultzeko orduan, hori erronka handia izan da, eta gainera, ez dakit, han ikusten da, azalean adurlarrearen ilustrazio bat agertzen da, barrenean historio bakoitzak beste ilustrazio bat du, eta adurlarrearen guztiak, eta adurrek ere, esaten dizkizudan bitxikeria horietan, hor ere eskua sartu du, eta oso emaitza polita atera da. Jo, bai. Ez dut spoilerrik egin nahi, baina kaligrafiarekin zerikusia duen zerbait da, eta polita izan da hori itzultzea, eta polita da adurrek lortu duen emaitza ikustea. Bai. Oso interesgarria badiru gutxienez gero ez dakit, espero dut, bai. Irakurri beharko dugu, Aitor. Hori, eskerrik asko etortzagatik, eta hori, egia esan liburak oso itxura interesgarria daukat. Ikusi beharko dugu, ez? Espero. Ongi saltzen ari da, ez dakit erosten duten guztiek irakurriko duten edo ez, baina behintzat lehenbiziko sentsazioak onak dira, eta gero irakurri eta gero jendeak iritzi hona duen. Oso ongi, seguro baietz. Eskerrik asko etortzagatik, Aitor. Zuri, gero arte, aio. Eta hau izan da gaurkoz guztia, eskerrik asko horregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.